Low Food Europako Horizon proiektu bat da, 4 urte eta erdi iraun duena, oraintxe bukatu berri deguna, eta Europa osoko 27 bazkidek osatu deguna. Alde batetik unibertsitate eta ikerketa zentroak eta beste alde batetik berrikuntza garatu dituzten eragileak. Proiektuaren helburua izan da elikagaien hondakinak murrizteko berrikuntzak aplikatzea hainbat sektoretan, fruta eta barazkietan, okintzan, arrainaren sektorean, eta berrikuntza horiek merkatuan aplikatzerakoan izan duten eraginkortasuna neurtzea hainbat ikuspegitatik. Proiektu honen emaitza esanguratsuenak izan dira berrikuntzen neurketa beraiek eta argitalpen zientifikoak, hau da ikerketaren emaitzak berak. Baina proiektu honek eman du beste emaitza garrantzitsu bat eta izan da proiektuaren hasieran berrikuntzak aplikatzen zituzten eragileak ziren oso startup txikiak edo askotan ideia soil bat, Eta 4 urte eta erdi hauetan berrikuntza hauek aukera izan dute benetan merkatuan sartzeko, benetan elikagai kate errealetan beraien berrikuntzak aplikatzeko eta enpresetan ere eragiteko, eta hori uste dute nabarmentzekoa dela. Eluiarren lana 4 urte eta erdi hauetan izan da proiektuaren komunikazioa gidatzea. Hau da, proiektuko gaiaren ikusgarritasuna eta kontzientziazioa bermatzea, eta esan dezakegu komunikazioa bera izan dela proiektuaren indargunetako bat, besteak beste herrialde askotako irrati, telebista eta egunkarietako portaletara iritsi da gaia eta pozik gaude.